Bihar, lehendakariak Europako batzordeak eskualdeen lantealdearen aurrean Europako politikari buruzko irizpena aurkeztuko du. Baina gaur, aprobetsatu du Bruselan bizi den Euskal Komunitateari harrera egiteko. Ekitaldi honetan, lehendakariak eskualdeek duten garrantzia azpimarratu nahi izan du. Europako eskualdeak bat egin behar dugu, ditugun erronka komunei aurre egiteko. Ekonomia arloan, industria arloan, fiskalitatean, energian, kulturan, garai berriek elkartasuna eskatzen digute eta erantzuna proposak lortu behar ditugu. Lehendakariak bere postasuna ere iragarri du, gutxi barru Bruselan ere euskaletze bat izango da eta. Harrera egin baino lehen, lehendakariak gainontzeko ordezkari politikoek eta gonbidatuek Tolosako Orfeoiaren kontzertu batez gozatu dute.